deitu dugu prentsaurrekoa, aurtengo San Pedro jaien aurkezpena egiteko. Eta, bueno, pixka bat hori izan da helburua, baita ere hortaz gain, programa aurkezteaz gain, omenduak zein izango dian azaldu nahi genuen baita ere, eta baita ere aurtengo kartelaren aurkezpena egitea, bai. Orduan, pixka bat esan, aurtengo jaien prestaketa prozesua edo, hasi genuen laia da urtarrilean, urtero bezala azkeneko urtetan egin dugun moduan jaietan blai prozesuaren bitartez, eta, prozesu hartan egin genituen hainbat dinamika eta hainbat bilera, eta, herriko elkarteek eta herritar guztie eduki dute jaietako beraien proposamenak eta beraiek egin nahi zituzten ekintzen inguruko berri emateko aukera, bai? Orduan, pixka bat jaietako programaren oinarrizko ezurdura esan dezakegu herritarrekin eta elkarteekin zehaztu genula, eta ostean festetako departamentuaren lana izan da azkeneko hilabete hauetan, ezurdura horretan proposamenak txertatzen jutea eta horrela programa orokorrean osatzea, ez? Orduan, esan dezakegu beste urte batez, aurtengo programa, benetan programa herritar badala, eta Lasarte Horiako elkarte eta herritar guztiek landua eta beraien proposamenetatik jaioa. Aspektu azpimarragarrienak edo zein dira, alde batetik esan dezakegu nagusiena litzatekeela herriko elkarteen parte hartzea, implikazioa eta elkarlana, ezta? San Pedro jaien antolaketan aktiboki parte hartu dute beste urte batez hainbat eta hainbat elkartek, eta horregatik azpimarratu nahi genuke eta esan nahi genuke oso garrantzitsua izan dela hau, eta aurtengo programa hau ez dela Lasarte Horiako udalaren izenean bakarrikan aurkezten, baizik eta herriko elkarte eta eragile guztiok elkarlanean landu dugun programa bat izan da, denon artean aurkeztu nahi dugula, ez? Guztira, aurtengo egitarauan 17 elkartek hartuko dute parte, Sorgin Jaiak, Jakun, Beltzak, Aterpea, Intza, Ostadar, Bilak bat, Virgen de Guadalupe Extremadurako elkartea, Maia González Caballero Dantza Eskola, Alboka Bezbatza, 07 Akordoi Orkestra, Ateleo Damorrada elkartea, Udal Musika Eskola, Erketz Euskal Musika Euskal Dantza Taldea, barkatu, Saito Gimnasioa, APG Patinatzaien elkartea, Txirriki Txarraka, behintzat beraz esan dezakegu, oso pozgarria dela elkarte guzti hauen lana eta elkarte guzti hauen implikazioa, eta horrek erakusten dula benetan herritarren parte hartzea eta festa parte hartzaile batzuk, udalak herritarrei baliabideak eskaintzen dizkionean benetan lortzen diala. Gainontzean programatikan aspektu azpimarragarrienak, esan dezakegu daukagula urten txikienetik hasita handienera arte, ezta? Zergatik, badauzkagu kaleko ekitaldia, kaleko musika, daukagu antzerki txikiak, eta baita ere badauzkagu, kontzertu handiagoak, ikuskizun potoloak, elkartek antolatzen dituzten festa benetan jendetsuak, ez? Beraz, alde hortatik ere oso pozgarria da, ez? Gero, noski beti esan, ez? Herriko festetan, urteko gainontzeko garaian herrian ikusteko aukera ez daukagun ikuskizunak edo, baita ere, baditugula jendeak eskatzen ditu horiek, ez? Kasu, esan dezakegu aurtengoan kontzertu handiak edo behintzat talde potenteak izango ditugula, eta izango dira kasu honetan Gatibu, Ze Esatek, Gozategi eta Ze Amaiz, bai? Ostiral eta larunbat gauan Okendo plazan, jardungo dianak eta herritar guztientzat, gozagarri izango dianak, ez? Eta baita ere bat artean beste hainbat eta hainbat talde. Eta hortaz gain beste gabe esan, diala festa batzuk herriko adin ezberdinetako jende pila batentzako eginak eta pentsatuak horrela sortu dialako parte hartze prozesutikan, eta baita ere, Lasarte Horiako aniztasuna eta dibertsitate hori ere kontutan hartzen dutenak, eta bereziki zaindu nahi izan dutenak, ez? Gure herrian elkarbizidean kultura ezberdin guzti horien elkarrune izaten nahi degulako festak, ez? Hor dauzkagu, Extremadura elkarteak antolatzen dituen ekintzak, edo eta baita ere ukiko dugu aurten Kadizetik etorritako txirigota bat Okendo plazan larunbat arratsaldean, bai? Eta beraz, hoixen, egunero izango ditugu txarangak, egunero ukiko dugu musika, egunero ukiko ditugu erraldoi eta buru hondiak, eta orokorrean festa, eta herritarrei esan gozatzeko, parte hartzeko, eta benetan festa hauetaz disfrutatzeko. Aurtengoan izango di alde batetik Ostadar, deno dakigulako kirol aspektuan zer nolako lan egiten duen, zer nolako jendetza mugitzen duen, ez bakarri futbolarekin, baizik eta beste hainbat kirol modalitaterekin ere bai, eta iruditzen zaigu eskertza egiteko moduan dagola Lasarte Horiako udala alde hortatik, eta beste alde batetikan baita ere Bilak bat jubilatuen elkartea, bai, mota ezberdin bateko lana egiten du, baina lan benetan garrantzitsua baita ere, ez? Eta iruditzen zaigu hori omentzea eta horren eskertza egitea ez udalaren aldetik bakarrik, baizik eta herritar guztion aldetik ere, bereziki garrantzitsua dela.
Eta bukatzeko baita ere esan, kartela dela, lehen argazkian ikusi dezuen hori, irabazlea urtengoan izan da, Nerea Uralde, bai? Eta baita ere zorionak eman berari, urtengo festetako gure irudiaren egile izateatik. Eta besterik gabe esan egitarau osoaren gainean, urrengo egunetan herritarrek izango dutela berri, bai udaletxeko web orriaren bitartez, bai prentsaren bitartez, eta baita etxetara banatuko dugun programaren bitartez ere. Eta besterik gabe eskerrak eman, batez ere festetan parte hartu duten herritar eta elkarte guztiei, behaiei esker dialako aurtengo San Pedro Jaiak, benetan parte hartzaileak eta guztionak. Eskerrik asko.